Eta momentu ez zuetenik erraldoien zuri honek. Izan bezala, denok aurrezenean, oso bilaruta, horrenean eta erotizuna. Jaiotzen gara nuenik exitzen zaigu bizitzan, egin behar dugun esfortzua gure sexuaren arabera begiere. Gaioberako bidea denoi egiten zaigu zaila, baina emakumeok, are oztopo gehiago, oztopo baldin batzuei aurre egin behar diegu, gure gaioberako bidea erronka asunagoa bihurtuz. Lurra lanzaraunearen plazako zarela honetik. Asildo organizatu egin iruzi, gaur errazioa dauka, beraien ekitaldi nagusiak, azaren asildu organizatu zen, ara haundi zainera. Eta asildu horretan, esikera notazioa dira, beste patxaba horrekin. Zubien garrantzia, nabarmen dugu, denbora horretan, zubiek batzeko balio hori dute, elkar berturatzeko, eta harremanak sendotzeko, elkarrekin bat eginez, indartsuago izango gara. Zituen lehen egindanak, honako basoan, Agustin, Ibarrola, margoaldi ezagunak, begira baiek, eta edizio sortu ditugu, egune batean, begiak egitzeko, orduan, bitxiko edizioa, egune batean, injustizia eta biderak epegiarik garaiko mundu batean. Zoritasunaren formula, ohikoa behintzat. Beraiek ere ziklo berdinen jarra izaten, hene gain zuzen. Nola ez, ikasketak, nire garrantzitsuena. Ere testu guardinak entzat. Altxe emantzeko nire karteli gabe, horra egunak. Halako dira. Hain zuzen orain presoak guardiaren karoza, konponbidea, elkarbizitza eta bakea emapean plazaratu dutena. Eta horten, horixe, konponbidea, elkarbizitza eta bakea, espetxe politika hori aldatzea sotik. Hortxe batxadoa, Gizarrako Larraiza, dantza talde gobertzat. Eta batek daki, kuadrilaren karroza zari gara, eta ipuina armatuko bagenu, alaxe dio. Botara eskuan daramala, pizkiaz betetako basoa zeharkatzen duen beste emakumea guztartan baizik. Era ongi basoa guztien garela, eta osoa bezala beldurri gabe bizitzeko eskubide osoa dauka bada ere. Eta izenbura dorema, eta zaborrak jango bagintu, zatar dena, horren erraz zabaltzeko, zertarako musortzean zaborrean dutxatzeko. Zaborran sortu eta sortu, ari den gizarte batean bizi gara.
Gehien jodidu kuadrilaren arroza zari gara. Garro hori gero itzuli mesedez eroskira, aztu gabe. Instituzioak eta pintaketa. Erasoren aurrean, horixe Karroza Herrikoiaren lema, gora Jai Herrikoi, antifasista eta parekidea. Txado bero bat beraz, Karroza Herrikoiari, berezetik, gonbidapenaz. Eta aserre hori, ezinen hori eta surindu hori, modu berezi batean bideratzea erabaki zen. Gure herrizan hau handiago egiten duzue. Herriak behar zaituzte. Aukeratu duten karroza, presoen aldeko karroza izan da. Orain presoak kuadrilaren karroza izan da aurtengo irabazlea, etorri mesedez. Orain presoak kuadrilako karrozeroak holtza gainera. Eta epaileek emandako azalpenen artean presoen aldeko karroza, karrozarik garratikoena bezala definitu dute. Ondo bukatua izan den karroza, gai klasiko bati modu modernoan heldu diote aurtengoan presoen aldeko lagunek, eta karroza benetan bikaina osatu dute. Esan bezala, erabaki hartzea asko kostatzaile. Eta